Hemen bordaen atzetik jarraitzen dugu. Hemen toki honetan ingurua aldatu egiten da, mendian ingurua aldatu egiten da. Hemen ja harri asko dago, sumendiaren harri asko dago. Eta esate zaion bezala bola bezalako harri asko dago, arlosa asko dago, eta orduan hau borda egin zutenak, ez egu inungo arazorik materialak. Orduan borda honen zabalera bezkin baino asko zaundizua da. Eta azeiaren utxoria ere asko zabalago zaundizua da. Da hemen, behiratu mozio hemendik aurra behira, hor bola famoso harri dana biribila dira, sumendiarenak, eta arlosa zoragarri honek itxiturak itxiko. Hemen toki honetan ez dugu inungo arazorik materialarekin, harriarekin.